Piztu argiak. Askartxo, ala, Telmo? Urrengoan, lasaio. Gaurkoan esan biot, fanaz entrenatzera, pistara fanaz, entrenau dut lagun batekin, eta enjau serie fuertiak. Eta gero, gonbiatu etxera. Eta azkenian, beste gonbiatuk ezauenez, babera etorri da gurera. Bueno, gaurko podcasteko gonbidatu aurkeztu baino lehen, hasi binaz eskerrak emuten. Batetik, ze podcast hau improvisatu izan da, ze aurreko gonbidatua gripeak egin dago, eta ezin izan da etorri. Hau ikusten da benean, seguramente, ondo egongo da, espero dut, ze hemendik ez dakit zema denpora emititu gan, baina hemendik Oskarri bialtzen dutza hau, askar rekuperatzeko animuak. Bestetik eskerrik asko keiei, nire entrena horiei, egon zen nutrizionista bat azken momentuan aurkitzen, eta aurkitu zauen, baina gaurkoan hemen daukaguna, ez da nutrizionista bat, ze berak kirol zientziak ikasi ditu, orduan paso emango dutzat. Erik, kaixo, ze moduz? Arratzaldeon, ondo. Hori, nik txutxi deitzen dut, orduan txutxi deituko dut podcastian zihar. Perfecto. Nondi ator mote hori edo izen hori? Atzenian, kuadriakoak hasi zen hola dediketan, zenea aitea, txutxe esan ditxo nea aiteri, Jesus dalako, eta munduan txutxin semia, eta azkenian txutxi. Azkenian izen igualakin. Hori da. Eta bixo zaudenien batea? Txutxi esan eta bixak erantzun be, askotan be, así que hola. Aurkeztu apurua zure burua. Hola, ezagutzen ez aitzunetan zetan zabitzen oin, ez? Batez be, eta zein jozu? Ni nahi soñatiko mutil bat, mutil gazte bat, eta ontxe bertan, egin dut korrika, dualdoia bebai, eta oin lan profesionalki entrenadore moan. Eta nabil baita master bat iken Bartzelonako Unibertsitatekoa, eta hortxe gabitz. Betianik izan za kirolarixa, beti guztau batzuk kirola itxia? Ez. Txikitxatik jaixo izan naiz, kanpo fuelen zenaitea atzenen porteroen entrenadoria esan, baina nahi kirola lehen txikitxan etxeten bape guztaia. Eta futbolean hasi nintzen, futbol eskolan, behatzi urtekin edo, eta futbolean egon nintzen, 18 urte nukaner arte, gutxi gora bera. Eta korrika ordentxa hasi nintzen, ze pretemporadara egiten nintzen kilos pasauta, beti, eta horretik hasi nintzen korrika egitekin. Hori apur bat arritxu itxendan gauza bat izeten da askotan, ze norbaitzek zuri ikusten zu horrein, fin zauzela, oso fin, esango dago, futbolian nahi txu, eta posizio esaten bagau, nun ibiltze zinean, atezain ez, esango, eta hau zela. Gainera ikusten zu lehenko fotuak ez, gentiak ez dakola ikusi, eta argazkin bat ikusi, irakutzi, eta ostras, baina hau zuzela, eta egingo baina 10 kilo gehiago lako zuta, posiblemente bai, baina... Posiblemente. Eta gero, korrikasi zinen, bastante berandu orduan, 18ekin, badau jendia lau urtetik eta korrika da biena. Probi egiteatik, futbola jaren eben, behakin hasi nintzen beha eta Javi Gomezekin, Sumarako entrenaria dukan orduan bai, eta poliki, ja lehenen urtean, Laredora fanginan, eta marmian, 30-30 eta, hori indela ja 6-7 urte izango zen. Gero asko kostau xateo, behaketea markia, baina, behakeratu nintzen Euskadiko txapeldun 5.000 urte igualian, 20 urte 7 kategorizen. Eta, aurten, 30-34 injot, ea marmiatan, así que, ondo, posik. Eta, kirol bezala zesango zen, fuela txikitan hartu zen, baina, kirola atletismoa gogorra da, dedikazio muy bijako. Ni ustot, ez hainbeste igual, taldeko kirolak eta atzenean ez dago zuzertan ona izan, ez? Atzenean 11 pertsonak olburu iguala lortzeko jen dago lan, nola sartzia. Eta atzenean atletismoan, ziklismoan, alpinismoan igual da, zu bakarrik zauz, orduan, zure esfortzua da, ordu asko emumizatzu, denpora pila eskaini bizatzu, ez bakarrik entrenatzen, gero aparte.
igual nutrizioakin, zain inbizera, ez du zain beste jugar gain bihar, balako gauzak atzenean, responsabilidad handitxoako izurekiko. Bueno, juergia hainbeste ez, baina gustatzen jatzu, ez? Gustatzen jaku. Horbe bilinga. Orduan, claro, hor, zen momentukin gehatzen zara? Atletismoan? Bai, atletismoi behira, egon zaren urte hauetan, ze momentu izan dira esan den dozuna? Eske merezi izan da atletismoan hastia momentu hauen gatik. Zeintzuk izango zian? Ni uste, hiru momentu ondo lako rekuerdakotena, ez? Bat lehenengo urtean, Elgoibarrera Euskaiko selekzionan ostein, eta ostras, olako cross internacional baten mundu mailako jenteekin eta Euskaiko selekzioan egotia, hori izan pasada bat, ni uste nintzela konstiente bez momentu hortan. Gero, bigarrena izan zen oinatiko 10 kilometro egiten zialen internazionala bebai, nazioartekuak, eta horra deitu inoztanen oinatikoan nintzalako eta txukun ibili nintzalako urte hortan, eta horbe, etxian lehenengo aldizko horrek aitia eta holaxe, eta jentean azurian imeien, horrek ez dako presiorik egixe zen. Eta ni uste atzena aurten, San Silvestria irabazitia etxian, ez zokan, esan lokura bat zen hori. Horiek izan nundi nana. Urtia bukatzeko gauzaik onena. Hori da. Eta horren ostian, lezino bat egin jatzu, lezinoekin ibilizaz eukitzuzu bat baino geixo, urten zea bebai lezinotatik, denporakin eta esfortuakin, zela da lezinoa, zela eruten da lezino bat, zela konporto bizaz lezino baten aurrian? Azkenen uste otorra zibeela, pentsaikin ja ziretik, errendimendura egiten duzun dana, ez dela osasuna. Orduan, kirolakin relazioneta etzan edo esfortzuatiko dana alakoa, zan atzetin eukanatik, estresatik. Orduan, atzenean lanian, master ikasten, entrenatzen, atzenean gero beguro zu bizitza sozial bat, ez? Eta justu igual momentu hortan eneukan hainbeste, eta gorputza geratu jontz. Baina azken entrenua o azken horrekoa ez nazak horretan nirekin izan zen. Bai. Igual, nire ritmuak eusten problemak izan zen itxun. Bai. Ez dakitzen entzat, bisok talde igualian gauz, eta hori da podcast honen berezitasun bat, ez? Azkenean ez autu itxen gara bisok. Bai, igual estresa baino izau, koldon... Bai, superioridade horrek, ja. Superioridade horrek. Horrek uste irabazik jonoztazula ja, serietan. Bai, ja ikuste duzu, beroketetan 5 minutu aguantetzen dozta. Eta ez minutu bat. Ja, justo. Vale, eta lezinuen buruen, ointxe okurritukaten galdera bat da, apur bat, gureko nauke jakin, zeitzen dozun ez lesionatzeko. Osea, azkenian, bai defentza gutxe dukozu errendimentoi behiratzozunean, lezinuak etorreleikien gauza bada, baina eta baduz metoduak eta zuk ikasiko zen itxunak, lezinoiek saiesteko eta apura zeintzuk izango zen lezinoak saitzeko metodo eraginkorrenak. Bai, atzenean dauz metodo asko errekuperateko. Bai, behitu bezuna da, zedan honena, honena dana berez, ekonomikoki oso karu da, eta ez taku posible guk momentu hortan edo zeinek horra joteko. Baina, bai, fanseke fizio batena, edo estiramenduakin entrenau goztia, baina urrunera ja, edo mobilidadea esan ju, ondo berotu. Olako gauzakin asko, atzenen dia gauza simpliak, esan dozuna, gaur zetrako berotu biet. Etxetik urten eta banoia, eta ez pasai behar, baina atzenean, akumulatzen zera zenean ez beroketa hori, ja gorputza baki eta olako baten, osatutzen da, lehen, gehatu jen, zu gehaketa zera, gehatu jot. Bardun, kirolain idauenak, lehenko estirau, 5 minutu edo ostian, edo lehenau, edo bisek. Vale, hortik etorri jatzu kirola o atletismoan ibiltzetik etorri jatzu kirol zientziak ikasteko autu hori edo aurretik ja bazukasun buruan zehose? Ez, aurretik izan zen. Gisa esan batxilergoa sartu nintzenean enek izen zer ikasi eta, hasi nintzen teknologiko hartu nuen, nire azkenen marrazketa asko guztau izan isa, eta jo nintzenean batxi bira, neuen hor momentu edo esaten ostras, eta zenik zeik hasi bet, zetra gure dikaiti, eta orduan txeia zela neuen korrik aiten, falten nintzen baita eskalaiti lagun batzukin, hor batzutan, montan behiken behibilten ginean, kuadriakuak, atzenean, jasen nintzen mundua, kirol mundu hortan sartzen ez, zen ostras, igual, IBF ikasiko ez gazte izen.
gero notek ez totzen muten, eta, bueno, atzenean tafizera fatezera, hemen arrasaten, ne bizitzako 2 urte nonak zindu da, eta, bueno, gero ja kirol zentzeta saltu emunen, banakizien hori zelan helburua, eta bide bat tafidetik fatia esan, eta tafizinen. Oin justo gikai dela, baina, bueno, iguala. Orduan, bota itxuzu, ni bakit, eta bota itxuzu 4 urte gero Hueskan. Hori da. Eta Hueska zelakoa da, esatu duzu, bueno, Aragoien dauen herri txiki bat, o hiri txiki bat, jendeek esango, Hueska, zela da Hueska, ondo paso duzu hor 4 urte? Bai, ni ustot be, tafideko 2 urterek izan bazia, ne bizitzeko 2 honenak, gero Hueskako 4 horrek, ez? Okerrena COVID-a garrapon eskularen urtean, eta hor moztu nozkun urte bete, más o menos, baina bestela, oinati bizitzea muguko, hiri badat, atzenen oinati muguko handixa da, azaleran, ez da oso handixa. Eguraldi hona, hango pertsonak, baina de 10, osea, de 10 motz gaketan da, nibentzez ezauketan duten danak, lagun pila jarritxutan, eta, bueno, ondokan juntaien gara. Urtean 2-4 aldiz juntaien gara batzuk, goina urten be Hueskako jaitera bagoia, zudan. Hueskako jaixetara urtero faten zazu. Hori da zagarra. Hori da, dauko zu harra punto, eta noiz izaten dia, nik apuntatzeko? Abuztuak behatzea azten dia, eta amabostera arte. Bale, abuztuan bakizue, ze plan neukideik ezuen. Hori da, dia San Fermina moan, baina txikino bat. Egun osoko juerria. Eta purtsu bat urruntxo, baina ez asko. Hori da, eta berazkokin. Hori, bueno, San Ferminak be... Bai, baina, bueno... Gutxillo? Bai, apura gutxi, baina... Hueskan, ostras. Bai, 18 gradu guardizan, eta zuan, kalian, gota jenda bai. Ta ikasten segitxu oso, eta Bartzelonara fanzaz, aurten master haitxera. Esa segon urte osua, baina... Zendia gehiago intervaluak, eta Bartzelona ja zera, hori ja hiri handi bada, hori ja ez dauko Hueskan lasaitxasun hori, ez? Beste gauza oso diferentia da, ez? Bai, atzenean, bueno, Bartzelonara fan nintzen bez, atzenean master hori, oza, fisiologiako master ekasiot, eta bakarrik dau, edo Balentzen dauela oso bideratuta medikuntzara, edo bestela Bartzelonakoa dala apurat globalagoa moa, baina hango fakultadia da asko investiga egiten dau hipoxian inguruan, altitudian inguruan, orduan bai dauela kirolera bideratuta, eta baita be kantzeran arlo hortara. Orduan zanen, ara noia, mastera semi-presentziala zan, orduan menekizien noiz benka fami nintzala, ere ben kontaiten bilabete famiako nintzanik, urtarri eta otzaia tartian. Eta horretik fan nintzen naiz, bilabetan egoneiz, urtarri otzaia eta martxoko 2 aste, eta gero ja buelta. Eta egun ja bakar famio TFMia presenteiera. Da Bartzelona hiri moduan, zela? Larreko handixan eretako, Bai. Gaina fan nintzen hori, justo estresak inoen, eta ni uste nintzela kontziente bez, eta horre behar egiten doztan Bartzelona fan, enbeste kaos, irixan, enbeste kotxe, hartu bizula metrua, gero trena, gero rodaliez, eta hori dan, eta bueno, jasan liada bat, etxera fateko kristona, eta jasan da zen. Azkenian hor bizikletak indabiltze zinen, da gaina hiriburutik junitxe zinen, kanpora, eta hiriburu kanpo aldian eta entrenau, eta lasaitxua. Bai, lasaitxua, baina han be, trafiko pila. Bartzelonan bertan bizitza igual kanpo aldian, San Cugat, Sabadell eta alde horretan, este laina hundixak igual hobeto. Hobeto gongo zan, baina, karo, bilabeterako noian, eta hortara noian. Eta toka oina, eta... Hori da. Eta TFG-an inguruan beze komenta ustazulen, adineko jendien ingurukua izen da. Hor, zei kasi oso, ze esperientzia oso TFG-tik, esatu kirola eta adinekuekin, ze aldozu, ze konklusio aldozu atera? Hor, gu TFG ningoen azan investigazioa, nire tutoria investigazioa eta nuen sartuta, eta, garatu ingoen. Zala, pertsona nagusiak hartuta 72 urtetatik aurrera. Txeatzenean hor, aurezi bat azten da, ez, bai, ezurretan, bai, muskularki, atzenen sarkatazioa zen prozesuan da, ez. Eta, haber, ze influentzeukan, ariketa funtzionalak ikia, batzenean, komprak, supermerkautik etxera, poltzetan eruan, edo atzenean hor, lantzen duzu bai resistentzia eta baita injarra. Orduan, olako ariketako edo eskailerak igo eta olako gauzak, zela ose ondorixo eukain pertsonan ganez, euren bilurrian jausteko eta euren egunerokotasunean. Tekusi geben, ez dako hila zertan gimnasiora fan biharrik, edo
preparare fiziko baten afan, derrigorrez, lantzera, injarra, eta olako gauzak. Atzenean egunerokotasunean olako gauza txikinak ina, euren bizitzeko kalitatea hobetu jenda. Eta hori ikusi behar. Justo, ontsa burra etorri jat, badau udalara, udalara oinez ez, hona itxen da honien, udala itxen daño oinez faten den tipo bat, 80 urte omen ditzu, eta esate oso, hola iristea guztauko baten, ez? Adin horretara, seguramente ez gaz iritsiko hola, baina nik uste horretauko meritu gehiago, oin sasoian egotia baino, isa adin horretara eltzia eta ondio ibilian zein eta arazo barik, ez? Hori, ni oinati me bau solako, eta nik adibe gertukuena etxien dakot, akeia eta mamakin, nea mama adibidez, Salamankan bizia da bisa, baina mama da operauta belaunetatik protesiako bisetan. Eta ikusten duzu zela ibilteko eta okerra dau, edo eskairak igoteko eta okerra, baina aldauen neinean, konprakitera eta poltzak eruaten dago dana dalakoa. Eta lehen eruaten enkargo, eta zanutzen, banke 2 kilo eroan biozun esko bakoitzean, bentzet ibili, zego beto ibiliko eta lehen muletak ibiltzen zen, eta oin. Muleta berik te ibiltzen da, eta ikaita egunero hortura bizikletan fan, eta dako 86 urte bai. Eta hor txabil, egunero bizikletan. Enmigo paso, elikaduren inguruan apur bat berbaitxa, segero datozen jokoak be elikaduren inguruko die, ze nutrizionista bat presegon, baina zuk be, zehose bakizu, eza nutrizionista, baina ikasi dozu honen inguruan, eta zehose bintzat bakizu. Zuk zaintzen dozu elikaduria? Bai, eta ez, bixak erantzun gonotzul, ze. Bai, zainketan dut elikaduria, zainketan naiz garbi jaten, gero azte buruan kalera lagunekin urtete zela. Goieza baitera, nun baitera domekan, bueno, atzenian hor, apurba salta goiten duzu, baina ez dakot dieta estrikto bat, bakitze jan, zela bideratu nire jana, entrenan arabera, zehose jaten dut, bestela beste zehose. Eta nola janbiko lauke kirolari batek, zu ustez, errendimentoi behira dauen kirolari batek, eta pertsona normal batek, zedie bigaldea diferente, igual kirolari batek sartu bidauen janari xa, ez da iguala, igual pertsona bat, hain kirolari xa estan batek jaten dauena baino. Bai, atzenian, ni uste tor dauela 6 angozan onena ez, teorikoki. Bai. Zu ziklistak adibidez, ziklismoan oso jarri jazauzela, ikusten zu arroza jaten dagoela, oiaskua, dana oso garbixa. Bai. Eta gero ikusten zatu hor Valverde esaten, beak etapa bat gero 2 zerbeza eraten dagoela. Eta esan duzu, faniz esan biotzut, zerbeza gantzen zatu eta behan dako kalte da, zeia modifikau zatu, rutina hori, orduan askotan, esan duzu, ostras, garbi janbiu, ondo janbiozu, baina zeatik ez zerbeza bat hartu, ez? Alkohol bariko esaten igual loba, ez? Entran eta gero, demostratu gainera, igual lagun duiten dutzula rekuperatzen alkohol bariko zerbeza, baina batek. Batek, hartan aksesuan, ez? Hori da. Ez da, urazko datemo zube, larri datemo zube, ez da ona, azkenian. Orduan ni uste hor dagoela, ez? Kolokan jarri bidala, eta danetatik jan, bariaua, baina, bueno, ez esan behar diktadore bat bez janarixek. Eta kirola itxen ez dauen pertsona bat ibe nutrizionista bat gomendatuko zenio, que igual, ikusten badau bere, elikadura ez dala guztiz, ez daula guztiz zaintzen, horrek olako pertsonek be nutrizionista batean gana jodeikie eta mejorisa bat suma. Bai, ni uste danandako dala benefizioa, ez atzenen ikasi jondo zuzela jan, ez dako zuzertan, dan aldatu oso estriktua izan, esatzenien bestela efektu rebote bat, torre esatu, baina ni uste hor dauela gakua, ez? Ondo hartu eta ikaste prozesu bat moan hartu nutrizionistakin zauzen bilarten. Igual ez tozula bizitza danerako gura, baina zu konstiente izan bizara hor ni uste papel principalena mentalki dauela. Osa, mentalki, klaro kibizu zeideak infamizaren horra, eta etzarela izan behar hori diktadore bat, esatzenien bestela. Ta oin, sabiz, ja bukatzen fateko elkarrizketa tarte honekin, ja sabiz, jendia entrenatzen azizaz, esango profesionalki lanian azizaz, ikasketekin segitzozu, baina lanian beha azizaz. Zema pertsona gutxi bera? Ontxe, gaizkiz benabile, meretzi. Meretzi. Ta nola itxozu bako txangana egokitzeko?
Bueno, atzenean daku jente ezberdina, ez, kanpoko, oinatiko ez dan jentia eta oinatikoa dan jentia. Oinatikoakin adibidez harremana gertuko da, igual kaletik zauz eurekin tesan dutze zurena entrenetien hastia gurot, o zentzu datekin entrenetia gurot, eta ingu erba, eta holaxe, eta igual kanpokoa, eixa usare sozialetatik, ez? Atzenean ni keiendako egin dut lan, eta behar Instagrametik publizidade bastante ondisa gabitzi genoin, eta jente asko etortexeko kanpotik. Eta... Kau, hauek behien motivazioa daukie, gure daui emaitza hona lortu, kompetitza duia zen jendia, igual ukiko zu kompetiru iztaben itzen jendia, bai. Nola, motibatzeko momentu hortan, psikologiatik behi igual jakimiko da pur bat, ze jakimikoa ze esan, ze ez momentu bakotxian, ze igual askotan esate duzu, esan hemen ez dan bihar zehose, eta hori be... kirola izantzat movida bada, ez? Bai, atzenein usto jakin bezula zela esan, ez? Osea, gauza txarra esan bia basatzu gaizkin jaubela, esaten duzu, bueno, hau zela esan bizet gaizki sartzeko, ez? Osea, apura moldatu, alo, ez dau ondo, baina, bueno, eta ja, beste modu batera hartzen da, baina, bai, kompetizioak intaola be, adibidez dakot kirolari bat, ja ustote ez gara fan hiru karreratara, beha etzelako ikusten kapaz, gaba hortan, aurreko gabien dana ondo ina, aurreko gabien, eta nahu oso nervioso tal bestia, eta enoia karrera, de repente goizten inoratzarten zinan, eta fan zara goetzela fan, eta enez fan, eta baina, si dana ondo inu, oza, dana dago ondo ina, zu ondo zauz, baina ez da faten bat zenean bihur horretik ez, eta zenean pertsona horrekin inbezu beste lan bat dala psikologikoa eta deribau profesional batena zenien psikologua eta beste pertsona horrek bai emungutzu. Onke, zoze jakin, baina berez profesionala dana horra deribau. Hor beste meloi bat zabaltzen da, ze, bale, daukot entrenatzo dide pertsonala. Baina gero, psikologo bat hartu bier bot, psikologo bat ibe ordein bikako. Nutrizionista bat hori be ordein bida. Eta hor ja, diru badoia, eta emaitzak ez badoie, ez badatoz, problemoia da. Hor, ze izango zan, orden bat, ze hartzo zule lehenko, ez? Nutrizionista, entrenatzaia, psikologo bat, hor pertsona bat, gure dauena, bueno, gurot, hasi kirola itzen ja, hori, errendimentoi behira, nire zea hobetzeko, hola, hor tridente hortatik zein gomendatzen zuela, ze zengo zen, ze hotzetan inbertiu behar banauke honetan. Edo igual izango pertsona baten beharren arabera. Nik hori ingoen, lehenengo pertsonien beharra ikusi, ez? Autoreflexio batin hasieran eta esan, ostras, ni oin zelburu jarri biot, jentia askotan entortezatzu, ez dut entreno nahi bizitzan, eta aloinako egoera bat guro txikia. Zaten doz, ostras. Badau jendia, Badau jendia, asko. Nik aurten bat eruan dut, eta niri egisa esan sorprendi inozta, eta nesatu dut eruan duten danetatik aloinara, zeio laziala, beha izan dela onduen inoena. Eta hori etorrela ez entrenetik, eta juergan ibiltzetik alian, eta hola esautu nuen gainera. Eta justo hori, zaten doz, ostras, benetan objetibo realista bat jarri da. Osea, ekisen ze momentutan eguen, eta nora gure egin, ni bukaket, jagurot, igual dozto orduak, atzeren bukatuko zu, bestela bai, baina ondo bukaketea gure eta nahi 12 kilometron gutxi gora bera behan amitu egin eta oian, baina nire nuen aluzinuta, oso ondo. Eta gara dauz beste batzuk adibidez, zaten ebela, nik gurot 2 bajaikia, zaten zotzan modu politikera, baina, izan realistia, igual zauz 25 bajaiteko, baina ez ordu 40, oza, 2 ordu 40. 5 minutu eta mendiko karrera luzia dena, baina noto itzen dira, 5 eta 10 minutu. Eta zebo itzen basa rimuakin, nik esperientziati dakit, montraitziru ordura fan jaten eta antzerako distantziako bat, talketako DNF, baina gero antzerako distantziakoa zarautzen, 20 kilometrokoa, 2 ordu amaxe izatuzu, berrota mar minutu gutxi, eta lasaio fatigatik, baina horre asko da, esperientziakin zoiaz ikasten eta hobetzen. Esperientziak asko egin. Ja, bukatzen fateko, hola, gauza teknikuetara apurua joko hau, V2, Max, umbralak, laktato, dauz kontzeptu asko, modan jartzen diesenat, jendiek igual importantzia larrei emuten dotzanak, beste batera esan da, bebai dau, numeruetara jotzeko,
tendentzia hoi. Bai. Zuk hori ikasten dozu, horrei erreparatzen dotzazu, gauza askotan, baina, sentsazioak be importantia dira. Bai, ni guk erramente erabiltzen duna, beti esan entxau kiroleixei. Erosi pulsometrua, bai, erlojua eta bandia, eta gero hortik aurrera dako zumila goza, potentziometrua, laktato neurketako, V2 Maxa neurketako analiza hori ez dako eskura, baina 50.000 euro balixo baina, bueno, laboratorixo baten badauz. Baina atzenean, esan duzu, ostras, hainbeste gauza daku, hainbeste mudutera doz interpretau, baina benetan balixo dutzuna da, pertsoniak esaten duen, nire esaten bostak kiroleixak. Aunque entrenua oso ondo fan, gaur enoian ondo. Eta esaten duzu, ze batzea zen ondo, eta gaur enoian ondo. Igual, momentuko izan da, baina igual kanpoko estres handi badako, eta beste faktore batzu dauz, guzkara profesionalak, ni bentzatero batuten jentia ez da profesionala, ez da hortara dedikaien. Profesionala bakarrik hortarako bizia, ordan parametro horrek danak, bastante fiablia dira, ze bakarrik jendo lo, eta entrenau, eta jan, eta ez dako beste ezer. Baina ja dako zunean influentzia bat, lanana, jaikimina ez, ontara famiotoreka bakitxera, familixe badakot, ja atzerian geixo importeinen dau. Behan sensazioak parametro horrek emutotzen dena. Batzutan ondo dauz, nik unero erabiltzen dut frekuentzia kardiakua, ritmua eta batzenen bakizulako pasau binen entrenuan ez, o zehose dabilen iken gaizki hobeto, beti duketan duzu. Eta gehiago, igual, egun bateko numeroak baino, nik nabaritu dut, eta nire esperientziatik, igual, orendala urtebeteko datuak ikusten dutenetik, entrenamentuak egunero aldatu itzen dira. Batzutan, egun baten egondik ezu bestian txarto, baina, gero ikustazu, ez dakit ordubeteko rodaje bat korrikan. Itzen zenuela, pulsazio jakin batzutara, dala urtebete, eta handik urtebetera, efectivamente, igual, lasaixo zoiaz, frekuentzia kardiakos. Hor, bai ja datuak, emuten zula, datuak dauz. Hori resplandatzen duena, baina, egun bat, egun bada, eta horrukik ezu egun txar bat, ez? Eta igual momentu baten, bebai, gorputza epoka baten aldotzu esan, gelditxu minaz, 2 aste, eta gero segitxu, ez? Eta isa, bueltatzen zarenean askotan pasatzen da, zuri be pasauko gatzun, lezinoteatik bueltau, eta bueltau, hobeto. Bai, atzenean, askotan etzera gerak, eta nugu bentzet lesionetien garenean, bakitelako guztian gure kasua, biziklete hartzen du. Eta atzenean alotonto hor zeiaz hartzen kilometro, eta intensia ze portu egoten zeiazenean atzenean intensia ezabiz hartzen, eta atzenean hobeketan zeiaz, beste modu batera, ez dako zuminik, baina alata entrenatzen zabitz, igual etzaren konstiente, baina nik eratutan hau Euskadiko txapelketa baten 3. Eta aurreko hilabete eta artixa lesionota egonda bizikleta egiten, eta korrikaina bi egun. Ez dako zuzertan inkorrika gero, o edozein beste edozein kirol, ondo egiteko egun baten, ze igual beste gaizki dodea, ez da zu ondo egiten dozu bai. Ez eran faktore asko dauz influentzen dena, egun bat, esaktuki, benezuko esan duzuna, hobetoa progresua neurketi eta jakitea, ostras, dela 2 hilabete hola neuen, eta oin zela nau. Hor ikusten da, beretan. Eta ja dau jendia, orduan, jendia ikustozu, hola, entrenatzoie pertsonalak edota gixau eskatzen, o... Bai, goraka doian eskakizun bada? Bai, eta gaina ustot adin danetan ez, neakot neska bat, txea emezortzi urte inabela, eta dako zaharrenak eukiko hau 48 urte, eraten dutena, 50, osatzenean, badakuzu bagaje handi bat hor adinetan. Eta gero ez da gaixo, jente zarra be, kirolde egiten ikusten duzu. Atzenean horrek ez da joten igual entrenade pertsonalera, ze hemen ez da gehi, baina oinatin adibidez, osasun zentro ja diri bauten dutzu kirolde egiko entrenadorera. Bai, arrasaten be zehose badau. Hori da, orduan batzenean edanak hartzen duzu. Eta gero ez da kontzientzan ditxa bau, kirolak kantzerran kontrako efektu egiten daura eta alako gauza. Osasuntzua dala, azken finean. Dala medizina bat nun ez tozun pagaiten, ez dakola mastuz pagaiten, komila tartia, baina. Eta ja oin etorkizuna behira, ze ronka, ze helburu, emuten dutzazu zure buruei, ze zabiz makinatzen? Kirolan arluan edo... Danan arluan, edo ze gurritzak atzunan arluan. Kirolan arluan... oin ondo rekuperetia, atzo batzabe minakin hasi nintzen, bueno, baina beti haula, rekuperetzen zenen gero berrez dau minapur bat gero atzera ondo, ondo rekuperetia eta bentzetu da ostien ja ondo gotio eta berriz normaltasunez hastia eta urte bukaeran,
Gasteizeko maratoi erdixa, Donostiko 10 kilometro... Ja, distantziak lusaketako asmuak inapurtxo? Bentsa probi egiteko. Ze, bakit horrondo fango nintzala, bastante fondistian, ez? Bastante diesel, zaz? Igual, 1 metro luze itxen jatzu, eta 20 kilometro labur, ez? Zu horietako azaz. Hori da, lako bat, bai. Eta gero doktore utzeko asmoakin nabil, natorren urtean azteko, orduan, bueno. Doktoratza nun... Barcelonako Universidadian printzipioz, baina, zela aldan hemen dikin, aldo zuin investiazioako zeo zein biago zuara fan, edo mengo EHUkin berbain igual, eta olako gauzak, orduan, hortxe gabitz. Ondo. Oin kolaboratzeei paso emungotzau, jokuetan sartzeko, hori, esan dutena, izango dia elikaduran inguruko bi jolas, eta berak azalduko dizkigu nik baino beto. Vale. Erik, Koldo, interesgarria elkarrizketa, eta, zuk esan entzun modun, oain beti ezala bi joko elkarrizketuet, eta, kirola zitzen dugu, baina kasu honetan elikadura izango da ardatz, beraz, barruak jarrizta. Esan bezala Erik, hemen daukazu tier lista, elikagaien ingurukoa izango da, beraz, joan zure iritziz, sailkatzen, eta ea nola geratzen den hau. Vale. Lehenengoa aragia, ez? Vale. Bai. Hasieratik, aragia batzutan ondo. Okelia. Bai, batzutan ondo, bai. Nik asko jaten dut. Okelia, txuletak, baserri izan bezina zenez. Txuberazizko gaietak. Beto okelak entzia. Bai, okela gutxitxu. Igual, agian, Juan azalpenak ematen. Bai. Barazkixak, beti. Honek atzenean antiinflamatorizioetako, atzenean, kirolakino igual da, bizitzan generalian, radikal libre sortzen dira, edo zer gauzekin orduan antiinflamatorizioa dien, ez da koinadako lako sustantziatzuk, beto, berdura eta barazkixak beti. Arrazio horreina da, baina... Vale. Eta, menestria hau menestria, ez da, hori beti. Esango nuke baietz, bai. Okela, esan du beto reduzitia, beto da arrain eta jateatzen okela da, eta omega 3 eta dakoi. Bai, ikusten zuen moduan, azpian elikagai gehiago falta dira. Hori da, bai. Baina, nahi baizu gehitu baten bat, arraina nun jarriko zenuke? Egunero jateko edo egokixak. Perfecto. Arrautza be egokixak. Atzenean proteina altukua dira bai, eta atzenean grasako puro ondixo bestakoi. Atzenean eukela begoten da asko kostenixako digeritia be gorputzari eta horretik esan duen beste bezat. Vale. Arroz atzenean zereala. Karbohidratua da, orduan. Arroza kirolarixek batez be, arroza eta pasta batez be kompetizio garaian. Asko jateko. Isa hori bakarrik, ez? Nik futbolan jokatzen unean, partido egunen, eta horretik beti pasta. Beti, nire bai, kompetilleko, beti, ne arroza dibes etxa guztien kompetizio horretik jatia, ze bete eta fatenez, baina pasta beti. Eta gero, japonesa beti jaten du arroza, zeuzeatik izango da. Zeuzeatik izango da. Baina... Haien ogisa arroza itzetez da. Bai. Baina, ogisa gana inguruan ze esango zenun? Ez da gitu hor dauen? Bai, ogisa... Ez da gitu. Ez ni oso ogisalia naiz. Eta nau, edo ezara 40 urtetara iristen, edo batzutan ondo. Ni uste batzutan ondo, ze atzenen rasino txiki bat jaten mozu, gaizki bezta bola. Baina, azukarra eta bebadako atzenian, eta ez dago gaina kantea gutxe azukarra. Eta gure dietan parte, eguneroko partia da ogisa, ez? Hori da, baina ninez lehenengo pertsonia asko jaten dagoena, ogisa, eta ez dut... Eske ogisa... Eske janari bat hori gabe. Ja, ez da iguala. Bestelo ja askoa jaten duzuen tala zikunban. Ninez gehiago... Ogisa barra hartze dut eta barratik eta ero jate duten igual janari bat isa ogiri bari jate dut, baina barrako pum jarte dut eta haula, bum, bakarriko ogisa jan. Ni bazkeixo bukaketan duten nien bat ez, beti, ez da gidek, baina. Gau Coca-Colak eta freskagarritxek eta hola. Bai, gasakin. Bai, horre... hobeto sartzia. Hobeto kentza. Hori da. Eta, gero kirolari bateri hori zatezatzu, ziklista bateri, bateraldeta bateri,
Eta gaina gutxi egon zan, olako mobidan bat, karreran baten, ze Coca-Cola jatzen jarri, eta jente kejauen zan, profesionalak kejauen zan. Hemen ere sartuko genuke bebida energetiko guztiak, ez? Bai. Coca-Cola zero eta Coca-Cola normala, hor, jendeak zero eskatzen dau, sanua edo emuten dagoelako dela, hor ze iritzi, ze... Bai, badago diferentziarik. Berez, hori jartzen dago balore nutrizionaletan, Coca-Cola zero dako, zero kaloria. Ni ez da nundik nora, baina hori ze da bestela, ura eta kolorante bat izango da. Baina ze kolorante horrek zeu zeukiko hau nire ustez, Claro. Nien ez lehenengo Coca-Cola zero hartzen da, Coca-Colian aurretik, zatzenen Coca-Colak dako, mitiko honek azukrian azukarioak, hartutzen eta bernatan, olako 8 edo dako. Osea, 8 gramo dia, azukar hortan, ordan 8 bider 8, 74. Ba, 74 gramo azukar, hor de repente. Pasada bat. Zu kalimotxua Coca-Cola zerokin eskatu duzu. Ez, hor bai, Coca-Cola normala. Coca-Cola normala. Hor bai, baina mobiak ez montaietan. Salbuespenak. Hori da, salbuespenak iten dia. Gero ez zara konstiente eta igual jartzen duzu bote eta esan duzu, 8 kalimotxo. Imagino zenba Coca-Cola zabitzen eraten. Bai, mordu. Eta esan dugu baita bebida energetikoak baita azpian, eta alkola berdina. Alkola bai, bai, zatzenian, alkola beste sustantzia moan, ez tabako eta nahi dana moan. Zatzenian ez da favoreik iten, baina bapez. Onka batzutak konsumiten du, baina bueno. Eta hain kontrakoa, ura? Hori, ura, bai, egunero. Eta gainera, rekomendazioa dira 2 litro, baina, nik bentzat askoatik gixo eraten dut, eta gentiak gixo eraten dago. Gero batzuk ez doela beste eraten, koldo moan. Bai, nik ez dut eraten, esango nuke, ontxe hasina zela purtxo bat edaten, obligatzen batez goixetan esnatzen hasen nion daula, baina esautuko duzuen pertsonia gutxien edaten dauena, osea, gehien edan dagoenian ura, hau anekdota bezala eta podcasteak ondo dator, sagardotei baten. Ze egun hortan, itzulia zauen, eta lagunekin gero sagardoteiako plana, improvisau, kaunekin jauen, 20 kilometro menditxik, 1000 ez da izema desnibel, gero, einauen itzuli izan arratera, entreke Maria galdu jaten, einauen ibal egun horretan maratoi bat. Eta, kao, gero esan zuztien, fateko donostialdera sagardutei batera. Eta, kao, fanintzan kotxean, oso improviso eta egon zen, da ezin nauen sagardua edan. Claro, vale, osea, esplikazioa da. Esplikazioa da. Eta zelan nauen inkonten hartu da, ezkera nauen ura, zumua balitz bezala, esan nauen, hola egote manitzan beti, jota posik, baina kontatzea zunien rarua da. Bai, raro zen nahi jendez arte, ego fruta be eguneo. Frutakin be, fruta berez en si dan azukarra da. Azukarra eta ura, praktikamente, baina, da azukar ona. Adibidez, geletan eta jartzen duen fruktosa hori, holako azukar da. Nire da gofre zozi daune, galleta batuko ze dira. Bai, galleta saladak, esan nuke. Nik honek, eske, ojo, Hor ez dut goxua dauz, baina... Bai. Nik hemen jarriko neben, baina, karo, nire nabil ikusten gehixen bat kirolan puntutik, zu fansera kriston buelte jo zu deshidrata bintzera, seguramente baiet, hor da imposiblea horko gatzan pastiakin ondo rekuperaitia. Beti gutxu beraketez, hor da nolako gauzak hartzia, ez da guaizki. Edo gatz gehixo sartzia zure zater. Txokolatea? Batutan ondo jarriko neben. Ez dakideke, baina dako zeoz antiinflamatorixua txokolate, uste antiinflamatorixua dela, ezin kasa asko, baina zeoze badako kakao berez dako zeoze. Baina hor, seguntze txokolate, bai. Seguntze txokolate purua. Txokolatiak eta txokolatia dauz. Ez txokolate zurixia, ez da txokolate da manteca de cerdo, oste izan. Hori da goxuena, Baina hori da, okerrena. Txarrena, bai. Eta gero bako zu txokolate con leche, milka eta lakuak, eta gero honena da... Kakao. Puruana, hori da. Da, amargoena eta, okerrena, baina, zaporera ez dutzu agradable, baina, honek, jogurrak, ez? Bai. Jogurra bebatutan ondo jarriko neben, normalan azukar asko ikuiten dago bai, baina, atzenen lakteua da, eta lakte horrek, ez dauz gizki, baina, Pasta. Hau pasta? Bai, pasta. Bani hori hemen jarriko neben. Hori da, dan ez tezuan ez basa pasaitzen,
Hau, ze da, esnia. Esnia, bai. Esnia, unik egokisa jarriko nen, ze esniak atzenien dako proteiniako beak eta lagunketan dutzu asko rekuperaiten. Eta ze hartuko zenun, desnatau, entera, hor ze... Berez, entera hartu, suponiten dute. Osoa, izan. Osoa hartu beharko zeben, ze dana dako berez, ez dako zerken duta, baina karo, grasa gehixen dako nabe bai da. Orduan, nik, beixa batu berritan, pasau etxekua, hori da osua, baina kompletua. Benetakoa. Eta hola xe jarriko nen, nire uste egokixen jarriko nen. Eta hain arazoak. Bai, oin, geixen guztain xakune igualdia honei, baina pizzia hemen jarriko nen, eta hamburguesia por descarte bai. Aunque pizza segun zelako pizza dan, Ja, Italia... Ja, hartzen mozu zukinako etxian, igual esain gaizki, eta batzutan ondo gonleke, baina, karo, hamburguesia moan, atzen nuen. Telepizzako pizza bat, edo supermerkauko bat, ze sartuko zen, ze izango zan zure ustez? Ez da bat, baina ja pentsatzen azitza zin izango zen txarrena hor, gorputzan dako. Ez que fan jakitera zeakoin bi masa. Igual telepizzako ez, la masia igual eguneroko tasunio nola iten da bain, ez que ez dakiz zenbatera iten da bain masia telepizza, baina beste denpo apila, egon bideo hor, orduan masako konserbantetalako hausekeko. Eta gaztaia be da olako artifiziala hor desetxua moan. Hori askotan esaten da, McDonaldseko crispy eta chicken talako gauzakin diala oiuak hartzen dagoela, zilako oiuak, eta venga, dana, hor sobra dana batu, eta pasta batin, eta barrura. Hamburguesak da. Hori da. Hori, betxen egin bozu hamburguesia jakinen nire datorren okelia, la beste gauza da. Ez den txara hori da. Gaztaia. Bai. Ni gaztaia batutan ondo jarriko nenen, aunque igual, grasa asko dako. Orduan ez tezuan paseien basera, nire asko uste izate, baina. Ez que oso ondo. Ez que ondo da, gaztaia. Eta hau, eta nire behona jarriko, ez da. Txibaratzu gaietak. Hori da, txipsa joizulako batzu beti hau ondo, gatia, beti ondo sartzen dira, baina, bueno. Sartu, ondo sartzen dana, normalmente ez da izeten oso ona... Bai, osasuna ondako, azukar larre eukiten duen gauzak batez. Bai. Bueno, hola geratu zaigu tier lista, batzuentzat, bueno, supartzen dut nutrizionista guztiak ados egongo zaretela, agian ez. Bai, bueno, supongo egongo diala, egongo diala ados, baina, bueno, ez dakit, seguro zeu aldatuko bila. Ni uste eta egokitz eta batzutan ondo horren artian, edo baten bagora igo bai, zagarrak adibidez, guztain zetelako, baina, bueno, adibidez, igual, gaieta batzuk ez dako, eta beste dutura hartzeko hamburguesat, igual pizza bat jango notzun, igual, 3 egunetik bain, baina hamburguesa bat, igual, ez notun hartuko baina. Hor durum ba falta. Hori kompletua da, azkenean durum hamburguesa... Durum batek hor da dan emuten zu. Okelia, lechuga... Neri grazia inostan ze... Bueno, niko kirol munduan, bilitia. Dakot lagun bat dala eskide fondoko alto rendimiento elite da, isea. Eta bere nutrizionistek esanotzen rekuperaiteko ona zala Mercadonako apan okelia. Eta esanotzen, baina hori zati da, ze balore da korrekt. Teukan grasa jota gutxi, hidratuak, baseukan azukarra, eta gero ukan dana zan proteina, 26 gramo proteina zan. Eta esaten notzen, ostia, menzi baloretan oso ondo dauz, zuk berez, egiten duzuen muskulua fibrak apurtu diren edo kirolaitiatik, rekuperaiteko proteina guruzu, eta kriston baloreak emuten. Honekin amaitugu tier lista, badakizue, 40 urtera iritsi nahi bauzue, segi Eriken konsejoak, eta orain bigarren jokarekin ekingo diogu, beraz, barrura, albiste da alpiste. Esan bezala, albiste da alpistearekin jarretuko dugu, eta honela dio lehenengo albisteak. Ikerketa berritzaile batek dio, txokolatea jatea egunero, osasungarria izateaz gain, adimentsuagoa ere egin zaitzakela. Albista ala alpiste. Justo horren inguruan ingau berba apur bat, eta agertu ina, ez? Zeitzen gau. Bixon artian zeiatu asmatzen, edo gure arteko lehiaketia. Gure arteko lehiaketia. Bota, a ver. Bueno, ni uste tontan ya... Kao, horbeit, a ver, askotan albisteak egoten dia pintzakin hartuta, eta esan gurot, igual, txokolatea buruz adi izenian, ari dira kakaosko txokolate horri buruz, albisteak. Trampa izan dezake. Orduan,
nik esango nauke, eta zuk esan dozunan arabera bai, esango nauke albistea dala. Ufa, bani ez da itegixe esan, Ze esan? Ez que janariak uste dut buruai be, jaten dozun horrek, zango dut, zigarro bat erretziek buruai emuten zo. Orduan, zuk jaten mozu ondo edo txarto, Baina. horrek be buruai eragiten dotza. Eta kakaoa kukideik eso, ze hor. Bai, ni uste dut geixo dala jente hartzen dago txokolatea, eta txokolatea hartzen dozunean zela betiakon kakao errek azukar puntu bat, zure neuronak edo estimulo egiten du, zure sistema nerviosua estimulo egiten da, orduan, igual egisa da. Beraz, Dik esan dut egisa da. Ni bai, ni bai. Kodo baita, oker zaudete. Alpistea da, ez dakit, Konbentziru indot, psikologia inversa Claro. indot. lehen asmatu duten albiste bat izan da, eta honela dio bigarrenak. Ea horrengoan zorte gehiago duzuen. Japonian, globa errainak jaten dira. Naiz eta hauen aragia, azal eta erraiek pozoia izan. Hori egisa da. Ze jakin inbiozu zela moztu arrainan. Bai. Benetan, Globa errainak, pozoiarekin. A ber, Japonian, Asian, gauza raro jaten da hoie, hori jakina da, hor jaten da hoiena nik enauke jango por si acaso. Badaue bai, ikusi den bidixo baten ez da ginen izan tarantula eta jaten zaubiela. Eta Bai. Tailandian taola... Eta Mexikon baita. A ber, Tarantulia? es que... Bai. Ez que hemen behakin, oie. Tarantulak, eskorpioak... Nietzat albiztia da, ze, ez que jendik danetik jate. Ez que, ez da animali bat, ba, ez da, Sinezuna. pertsona bat estana saiatu jaten. Ja, hori... Orduan, zehoz inventoko zabian. Nik bezate dut hemen albiztia dela. Biok albiste? Bai. Ba, azuzen zaudete. Ba, hemen hobeto. Izan ere, Web Japan webgunetik ateratako albistea da. Esan barra dago, ba, hori, sukaldariak zuk esan zuen moduan, garbiketak eta zainketa guztiak egiten dituzela, eta dagoeneko luxuzko janaria bilakatu da Japonian. Ez que ni ez da izin zan, ze marrazki bizidunetan ez da itorain mono zintxanen, baina agertu egin zen. Horren recuerdo nukan, imagino, noizku da, baina... Ba, bana. Bakozu Japonea fateko gogua edo, Ba, guapo gongo zen, Bai, hortxe igual maratoi erdi bat, Tokioko maratoia, ez? Podcastak arrakasta badu. Ara ez, ara hori. Arutze. Eta podcasta itxen gau Takefusa kubokin, ala. Igual, zera subieta. Ba, hurrengoarekin joko dugu, eta honela dio. Duela 5.000 urte, azanariak more kolorekoak ziren. Egia la gezurra. Hau alpiste izen bida... Ez que alpiste. A ver. Igual azenario naranjak be egongo zian. Baina moreak be bai, eta gero moreak desagertu inzian. A ver, kipulia morea badago. Orduan, igual esan lehike. Hoi nintzat... Eta letxuge, bai. Nik alpiste esateot, alpiste. A ver, gizakiak gauza asko aldatu ditu, baina... Moretik... Albiste? Bai. Ba, Koldo, berriro ere atzetik... Berriro? Esan barra dago, albistea dela, merkatari arabiarrek duela 5.000 urte, gaur egun Afganistan den lekutik, Afrikara espeziak eraman zituzten, eta more izatetik, hori edo gorriska izatera pasa ziren, eta gero naranja kolorekoak. Beraz, Koldo... Oide problemoia, esaten gure, kapazak izan badia hori aldatzeko, eta frutak be, dauzen frutak izetez supermerkatuan be, sanuak ez di izango. Hobeto izango da zagar bat, arbola normaletik hartu eta zagar natural horietako bat. Hombre, nire haitek adibidez dako gaixotasun bat horre defensatik eta intestinuen, eta jartzen dago supermerkauko zagar bat, eta segidan jartzen da gaizki, Tripagomiak intaola, segidan. Igual ja zagarra fruta batzuk be, azibikoaz. Behitzen eta... Oin meloiak urtean ean da, lehen eta eusen, fan jakile mundu datozen meloiak. Karo.
Ba, azkenekoarekin joango gara, ea Koldok berrinketari... Beti atzetik, ez dut irabazten, inoz, Serietan hemen... Koldo. Bueno, serietan... 1 metrokoa badia, agian ez. Ba, orain izango zu berrintzeko aukera, eta honela dio. Elikagai pikanteak jateak, gaixotasunak izateko arriskua murrizten du. Albiste ala alpiste? Alpiste, nire uste gizurra. Aldo zerrepikatu. Hori zine izan zanua. Elikagai pikanteak jateak, gaixotasunak izateko arriskua murrizten du. Igual sistema immunologikoa berpizten dutzu, ez? De repente azten da mobitzen zure barruen eta igual mexikarrek eta... Ja, horrek... Asko bizitzen dira, Indiarrek baita. Bai, hor asko bizitzen. Indioak palmaiten daue zeatik, kontaminazioetik, bestela... Bai. Bestela horiek bizitzen dira. Bere kontrakoa esan marko dezu. Bai, bestela berdinketek ez dago, así que beak alpiste... Albiste? Bai. Albiste? Gisa gara, bai. Egila? Bai. Zu? Nik alpiste. Alpiste? Ba, berdinketa dugu, alpiste dutxa da. Lehen ezauzu alpiste zala eta aldatu inozu. Erabakisa. Bai? Berriro ere Koldok psikologia... Psikologia inbersioa erabakio berriro, Zuk psikologika zuzen, nara, Koldo. Igual nire patua da pertsonen arazoak soluzionatziak. Nirekin nahikoa daukot, batzutan, baina, bueno, bestiena soluzionatzea errexagoa da. Ba, lortu zu berdinketa, honekin utziko dugu, eta, bueno, Erik, placer bat. Bai, placer bat. Honekin utziko zaitut, eta hori... Bueno, Atxutxi, onaino podcast hau, gustago gonzaz, hemen platuan. Bai, repetileko moan. Bai, urrengo denboraldi bat badau, listan jarriko zu. Eta ingo galdera kapurat espezifikoak eta diferentiak. Vale, perfecto. Eta espero ja korrikan... eta topera ibiltzia. Hori seguro, urrengoan tirantekin nator. Urrengoan, hau komento bigau, agur esan aurretik, goixian esan dozta, Koldo, anaz fan ziklismoko erropiakin, bizikletan guro buelta bat emun, ez da gize, da agertu bizan hemen, kulotekin eta manga motzetan, Hore gisa. Ez da gize uste zauen enbizauela, Amabitako doi bat izan da horre, amabitan, amezpan... Nik esatza, ez da problema, ikonen inguruen ingo berba, eta hola basatoz esango da, baina, bueno, hobeto la etortzia, ez? Hobeto la etortzia. Bueno, ondo pasado txutxik, zuik ondo pasado zuela espero dut, eta urrengo kapituluan ikusikoa elkar. Debagoinako albiste fresko eta bulorik gabeak ikusi nahi badituzue, goiena.eus bizitatu.